Zuek jantokian geratzen zarete bazkal orduan. Zu honeka, kezkatua zaude aspaldian zure lagun den Ainoak ez duelako batere jaten. Zuek jantokian geratzen zarete bazkal orduan. Zu honeka, kezkatua zaude aspaldian zure lagun den Ainoak ez duelako batere jaten. Mina bertso zertziko tikian honek hasi. Egunero elkarrekin eguerdian jartzen, ta ohartu nahi zerbait zuk duzula eten. Zergatik janaria zuk hor duzu hartzen, zer pasatzen zaizu? Zer pasatzen zaizu, oin ez duzu jaten. Zer pasatzen zaizu, oin ez duzu jaten. Orain ez etorri zu ta bota herrietan, nila da nago. Baina tripatzo beteta, ona etorri horretik egin erosketa. Ze hori da plantilla eta ez txuleta. Ze hori da plantilla eta ez txuleta. Esaidazu zer duzun, lagun ona gara, zuk ezer ez jateak sortzen dindar gara. Ez da herrieta bat, baina zer pasten da. Nik abisatu zaitut egintzuk aukera. Nik abisatu zaitut egintzuk aukera. Nik daukadan bakarra da Kristoren aska. Hau pozoina data, inolaz ez pasta. Hau jatean, nik askar egingo dut kaska. Utz nazazu bakea, ta ez izan plasta. Utz nazazu bakea.